sakramentuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki dakigula jainko guztiz hausua eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan, egin dezagun otoño, jainko jauna, zugan usteon dutenen zaintzailea. Zu gabe ez da ezer sendorik, ez ezer santurik. Erakus ezaiguzu zure erruki ugaria. Zu gidari eta erakusle zaitugula, lurreko ondasunak erabiltzagun zerukoak iristeko eran. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen ingurutik, egun haietan jauna agertu zitzaion Salomoni, gabez ametsetan, eta honela esan zion, eska ezaidazu nahi duzuna. Salomonek erantzun, jauna, ene jainko, zuk ipini nauzu zure zerbitzari hau, nire eta Daviden lekuan errege. Ni ordea umea naiz, ez dakit nondik gora jo. Zure zerbitzari hau, zuk aukeratutako herriaren ardian nago. Ugariz, ezin konta eta zenbatu alako herri handian. Emaiozu zure zerbitzari honi bihotz zentzuduna, zure herria giratzeko, ona eta txarra bereizteko. Izan ere, nork gira dezake zure herri handi hau. Gogoko izan zitzaion jaunari, Salomonek eskabideago egitea eta esan zion, hori eskatu duzulako, eta ez zuretzat bizi deuserik, ez abekastasunik, ez da zure etxaien eriotzarik ere, baizik eta zuzen erabakitzeko jakinduria eskatu duzulako, beteko dunik zuk eskatua. Emango dizut bihotz zentzudun eta jakinsua, zu baino lehen inork izan ez zuen bezalakoa, eta zure ondoren ere inork izango ez zuen bezalakoa. Jaunak esanak. Eskerrak zuri, jauna. Kanta. Gora
saltzen ditu, gauza guztiak eta harri gutxia erosten du. Jaunak esana. Eskerra zure jauna. Jesusek jainkoaren erreinua, zeruetako erreinua, hots egiten du bere irakaspen guztietan. Ezake, hoxe izan daitekeela, Jesusek erakusten duenaren helburu nagusia bezala. Eta gaineko gauza guztiak horren inguruan hartu ditzazkegu. Baina Jesusek ez du halako deskribapen konkretu bat egiten jainkoaren erreinuarena baizik eta parabola ezberdinak aldiro esan genezake zeruetako erreinuaren ezaugarri bat eta hola aipatzen dizkigu Jesusek. Eta guk nolabait horiek denak entzunez, horiek denak barneratuz ulertu dezakegu edo ulertzen saiatu behar daukagu nolakoa den zeruetako erreinu hori Jesusek aipatzen diguna. Eta jakina, halako esan genezake ezaugarri asko aipatzen zaizkigu liburu santuetan. Zeruetako erreinuan justizia dugu nagusi. Gaurko lehenengo irakurgaian dugu Salomon erregeak nola eskatu zion jainkoari jakinduria batez ere erabaki zuzenak hartzeko. Eta horrek badu zer ikusteko handia jainkoaren erreinuarekin justiziak. Beste aldetik badakigu jainkoaren erreinua ez dela mundu hontako erreinuak bezalakoa. Itxurakerian oinarrituta edo itxurakeriaren edo indarraren bidez inposatzen dena. Baizik eta jainkoaren erreinuan umiltasuna, gauza sentzilloa, gauza umilak, gauza txikiak baliosuenak izan daitezke. Horregatik, Jesusek aipatu izan zuen mostaza hazia bezalakoa dela, txiki-txikiak, baina gero halako fruitu handia eman dezakena, arbola handi bat gero hortatik sortuz. Jainkoaren erreinuan ere ohartzen gara errukia nagusi dela. Ez dela halako zorroztasuna, halako gogorkeria nagusi baizik eta errukia eta maitasuna. Horregatik Jesusek erakutsi digu bera hartzaiona dela eta galtzen baldin bagara gure atzetik etorriko dela. Baina gaurko ebangelioetan beste ezaugarri bat aipatu nahi izan digu Jesusek. Eta da oso baliosua dela. Gaineko gauza guztiak baino baliosuagoa. Horrek ez du esan nahi, beste errealitatek mundu hontako ondasunek balioa ez dutenik edo despretxatu jarri dugunik. Ohartzen gara, Jesusek estimatzen dituela mundu hontako gauzak. Jesusek gogoko zuen mendira joatea. Garbi ikusten dugu, ebangelioetan askotan mendira joaten zela otoitzen dira. Edo bere ikasleekin mendira igotzen zela. Ikusten dugu, Jesusek itxasoa ere estimatzen zuela. Mundu hontako gauza guzti horiek estimatzen zituen Jesusek jainkoak eginak direlako. Eta baita ere mundu hontako gauza materialak. Hartzen gara Jesusek osasuna ikaragarri zaintzen zuela eta estimatzen zuela. Horregatik bere bilari gehienak esan genezake osasunaren inguruan egin zituen gogoar gaitezen ze gauza importantea nola estimatzen zuen berak. Beste aldetik ere, esate baterako, baditu beste bilariak jendeari laguntzeko goseak zeudelarik, han berari entzuten ari ziren talde handi bat, eta etxean urruti izaki, eta oinez joan beharra, kaso kilometro asko ibilita, Jesusek egin zuen baita ere, ogien eta arraien biderketa. Hain zuzen ere, haiek edukiz ezaten jatekoa. Ohartzen gara, Jesusek mundu hontako errealitateak estimatu eta zaintzen dituela. Eta nahi du, baita ere guk hala ikus ditzagula. Jainkoaren opari handi bat bezala, modu egokian, modu zuzenean, ibili behar ditugunak, bereziki ere kontutan izan da, gutxiago duten pertsonak, edo beharrezko ez dena ere daukatenak. Baina Jesusek ez du gu hortan bakarra gelditzea nahi. Mundu hontako gauzetan itxatxita bezala. Nahi du gure begirada
besteak baino askozaz ere gehiago balio zuelako. Edo harri bitxi bat arkitzen duenean bikaina komertziante batek dituen guztiak saltzen ditu ura erosteko. Nahi du Jesusek zeruetako erreinua eta zeruetako ondasunak modu honetan estimatu ditzagula guk. Jaungoikoak eman nahi dizkigu eta nahi du ez mundu hotakoak ez ditzagula estimatu, baizik eta ohar gaitezela zeintzuk diren gehien balio dutenak. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta hobiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen atzetik piztu zena. Zeruetara igo eta jaungoiko ital guztienaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagu orain gure eskariak. Eskatuko dugu bereziki Frantzisko gure itasantuaren alde. Aste honetan, Portugalera dihoa, munduko gazte hundi batekin elkartzera eta topaketa horrek fruitu ugari eman ditzan. Eska dezagun jaunari entzun jauna gure eskaria. Eta eskatuko dugu premian dauden guztien alde, bizitzeko beharrezkoa dena ere ez daukatenen alde. Besteen eta bereziki kristauen solidaridadeak lagun dezaien, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun aitauna bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onar jauna, zure esku zabaletik hartuta ekarri ditugun eskaintzak. Misterio santu honek zure graziaren indarrari esker santu egin dezala oraingo gure bizia eta eraman gaitzala betiko zorionera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Ego fidai eta zuzen
santu, jainkoikoa guztidu beti ereko horri. Zure semea gure salbatzaile bilatzeraino maite izan baidezu mundua. Pekatuan izan ezik, beste guztietan gure antzeko egin dezu. Zure semearengan maite zenuena gugan ere maitatzeko. Hark, zure esaneko izanik, eskuratu dizkigu berriro, guk zure esaneko ez izateagatik galdutako ondasuna. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, dira guztiek aitorana. Zerura beterik dauzka, zoretik dira. Osana zeruko Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza data, zuentzat emango dena. Afaloa berdin kalizarturik, berez ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztio kontatik, hau nire odolaren kalizarata, itu berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu nahi duzulako. Eta apanik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin nahi izala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diren gure segideak eta hildako guztiak, aritzazu zure aurpegiraren argitan. Errukizak izkitu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria Beransuarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zerena, santu izan egizure izena, etorri egizure erreituma, egin egizure nahiak zegoan zezako behar ere, emaik
aitortuko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea ekarri. Ona hemen jangoikoaren bildotxaura munduko pekatua kentzen duen zoriontsuak jaunaren mailarentuak. Jauna, Ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zure bat sartuko naiz. Kristorekin goferera, banaio bera, bera jainkoa, amen jauna, gozien aita. Gorpuz batean, zati asko irozteza, espiritua, batean ego gaikoa, amen, gloria Dio, Kristorekin goferera, banaio bera, bera jainkoa, amen jauna, gozien aita. egin dezagun otoinuz. Zeruko sakramentua hartu dugu jauna, zure semearen nekaldiaren betiko oroigarri. Berak, bere maitasun neurrigabean eman digun doai hori, izan dakigula salvamenerako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Eta